ia zein den arunaldiko onena zuretzat eta zailena izan dena. Ez dela sozializatzen aborto bat izan duzula, edo tratamentuetan zabiltzala orduan gelditzeko. Nola ikusten duzu zure seme alaba jaioko den garai hontan? Hori pentsatuko banu orain dela 9 hilabetez nintzateke orduan. Igual hemendik 10 urtera esango dut, igual niretzat ederragoa izan da bertsolari izatea, mai izatea baina. Eta ez dut nahi horregaitik errudun sentitu. Txikitzeko onintzatik, oingo onintza eta bertsolaritza mundun adibidez, zelan ikustozu, ze diferentzia ikustozu? 6 urterekin plazan asalto egin zuen onintza inuzente zegoen oraindik, eta pentsatzen zuen mundua bere alde zegoela. Gero ikasi zuen ezetz, eta emakume izatearen bidea jodidu zamarra izango zela. Ez que hirugarren mailatik ja gogoratzen naiz hasi zialan ere konplejoi ez, izan naiz beti oso argala. Euskaraz, zenbat modu jostari dauden zakilea esateko eta zenbat dauden alua esateko. En mi moño y en mi coño mando yo. Eskolara basoaz, mutilak haien artean borrokat daude. Eta den hori iruditzen zaigu. Eta normalena da, bai. Baina neskak azten badira burrukan, esaten dugu, ez. Jaio nahi zelekuan jaiotzeak markatu duela nire izateko modua. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo-Pop! El pum. Zeba zitzara horrela. Sin más que de repente acordabíate de eso. Bueno, deben decirlo gomito. Ay, sí, bai, me envió nada. Hola. Oian, oso ondo, Jane hortze daukagu, beti bezala. Hello, Aizol. Bai? Jaxol. Eta, malen, esan, ze esan diotzun Oianeri, hasi orduko. Pero ¿dónde está mi foco? Es que, a ver, gauzia, hemen ikustotela foko bat, hemen ikustotela beste bat, eta hor, ni pentsarean beste bat egoela, baina eta rosa bat. Baina gitxi iluminetan dago. Bai, itzali gabe. Ez, normala da. Baina itzalita dago. Osa, daukagu bat hor, beste bat Pentsa bat horrozi deukela ipinitxe. Bueno, sin más, bardin da. Ui, imposibla da foketara begiratzea, Ja, pixka mal. Bueno, itzi. Zelen zatu litxo? Oso ondo. Oso pozik nago, ze beste bine elkartu gara gure podcast favoritoan, munduko podcast onenean, ere esango dugu. Momentu honinga, oine. Ze ba? Sin más, badino toroko ere momentu honinga bizitzan podcastin ondo, ez? Bai, ondo. gustora. Vale, dauket kriston gogu, zesan gogu, hau ez dakit nos emitiduko dan, baina Durangoko azokako gogo bat dauket. Baina pasada ja Durangoko azoka, amortx. Bueno, ere realidadin ez da pasau, eta gero keston kuergazu eta horako gogu. Bai. Esango dugu, alako egunak oso politak izaten direla, Euskal Herria batu egiten delako, aleku guztietako jendea hortxe Durangon, baina guretzako hori batzutan ere kritikoa izaten da, ze jarraitzaile asko dauzkagu, ez broma, ez da broma, jende batek ezagutzen gaitu. Bai. Eta jendea dator guri esatera, ze honetan eta gustatzen zaigu, baina batzutan topatu garagu, fanen artean, hola baten bat, apur bat intensoa. Bai. Inoz pasau izen da. Gainera... Akosoa... Bai, bueno, dauket momento bat. Baina ez doi zaitxetza, gero kontokotzuetan motiboa gaitxik. Bueno, kontu da. Vale. Durango, zentzu hontan berezixe da, zestaita kortetazaren gure lehenengo episodixu konturetu ginena, jentik ezautze gaitxule Durango nizizan. Bai, 40 minutu roken. Hor. Osa, nik lehenengoz hor sentidune ban, ostra, igual benetan sabiz, igual jentik ezautzen dugu. Bueno, Durango utziko dugu alde batera, ze hori esan bezala Kilikiren atalean hitzein genuen, eta ja, igual, beste turra igual ja ez. Zure asti nahi jakin zelan za? Nire asti, oso ondo. Gaur oso goizenatu gara, beti bezala, dutxatu behar nintzen. Eta zara dutxatu. Baina ez naiz dutxatu. A ver. Zaino. Ona dukezu. Bai. Bueno, eske, karo, desodorante hon bat importantea da. Aitzi dukezu. Bai, eske, karo, pasatzen zaita asko, bueno, esnatuko naiz, dutxatzeko, azken momentuan beti nahiago dut guarra bat izan. Osea, hori horrela da. Ni zoritxarrez oso goixasnatu nata dutxau inatan da nahiot, oso goixasnatu na baina. Tia, jarri txampuen seko zure bizitzean. Ja, baina no es lo mismo. Txampuen seko behitu, gaur goizan hori be. Ezakiz pasatzen zaizuen, Zer? baina ezakitze gaur goizen, edo gauean egonda nire burua hor makinatzen, eta pentsatu dut, askotan nahi dut esan, esaera zaharrak euskeraz, bai? Osea, berez, erderaz dakizkidanak, baina askotan pentsatzen dut, hau euskeraz nola esango genuke? Mitiko
urrutiko intxaurra kamalau, Hori da. gerturatu, talau. Hori da. Ba, hori adibidez faltzokerixe euken inonok. Alako egurra, nolako ezpala. Bai. Hola da, ez? Bai. Bai, ezakit. Zozoak beleari ipurbeltz. Claro. Ez que ezakit. Eta adibidez, Zer, pasar naiz asako, porque ezakit zeba... Baina hau ezaten handeke de repente. Ezakit gaur goizean, vale. porque egon naiz nire buruan pentsatzen eta etorri zait frase etxa esaten dena, Bai, ez? bai. Egindako esaldi Zer bat. Flaco favor. Flaco favor, bai. Claro. Mesede argala. Honek mesede argala. Ez que ez Mesede txikixe igual. Bai, ezakit, bueno, ez da zertan erderatik euskaratu behar, ze euskaraz badaude, baina nahi ditut jakin zeintzuk diren. Da bat, eta hau erabiltzi guaixe izango da bat ez dakitena seguru, dan markineku, edo nire familixaku inor ez dut ezautzen. Hau ezaeri, aparte beste familixa bat ezautzen da bena, gure familixi eta beste bat. A ber, ez zarete ainunikoak, Ni pentsan eban markine osuk dakixela, baina gero konturetuna ez. Zein. Da, hago mo begire, noke mongo de inoke monez. Ta nahi dau esan, egon holan jarritxe geldi. Hago mo begire. Bai, noke mongo de inoke monez. Karo, geldik basa, ba ez erretxatzu pasauko. Gauzak eitzen esposuz, ba ino erretxatzu eterriko lan, venga, zuri gauzak emota. Hori zakeri, hoi, akorde dana, txikitzen esan ebala behin ez da inun, eta inok ez ban ezautzen, da pentsanoan. Azte bat zara, hago mo begire, digo, ze indio. Baina markinen ipentzen eban hori irabiltze zala. Zu altxasura zoaz, eta esaten dira zu batzen bat, hago mo begire, eta esaten dizu, a ber, bueno, esan darro gauzaz, baina ez, porque arrazista da. Bueno. Baina, Bueno, sin más. Vale, aitzi, oso ondo, zurazti. Zoragarri, ostia, menitxuga falta da. Aia, parkatu, taku gaitxik. Esan nahi nuen beste gauza bat. Zer. Vale, entzulei esango, entzulei kaixo, eta zure bai, konprobatu dut, Zer. bueno, batetik, kendu behar dut mobila gauetan, ondotik, Guau, nepo bai. Baina, eziot. baina ez, Guau. vale, nahi bat duzu manoa, nahi bat duzu joango naiz, vale? Nok ez da oitzen hori da, nok ez da nahi gatu hori eitzen. Baina diot, ez gauean, baizik eta esnatzerak orduan alarma mobilan ez eukitzea, porque pasatzen zait esnatu, eta alarma mobilan itzali, eta ja hor oetik, eguna hasi, mobila begiratzen, mezuak, laneko mezuak ere bai, oza, no renta nada. Ez que behitxu, nire alduna punto bata, momentu honetan sentitzotena, hain bizina zela ajetra dute, derigor biotela mobi alarmi dana, eta ez dauket denporaik tipo horrek gauzanok zuzentzeko, eta, zat, bitxu, vale, oza, alarmi pinikot, eta ez bat, nina mitiki ipintxe itxune, 10 alarma, bai, gaur be, bakarrik eona gaur etxin, segurazuk azte buru pasakundi, orduan zat, ostra, horre zina lokartu, así que, ba, 15 alarma. Bai. Gero lehenengun ez natuna. Ze, ja, buru neukiot benetan, sabez, gogu ukiot ez teize, baina derigor epini biot. Eta baki txarra dela, baina eske ara eta ona bizina, pues alarma. A ber, bai, es lo que hay, baina diot, bueno, mania bat daukat horrekin, ze jarri bat ditut alarmak, ja, bai. zenbaki edo bikoitietan edo bakoitietan. Osa, 802. Eskiz. 804. Urrengoa 806. Bueno, sin más. Eta hau esan dizut ze, konprobatu dut, alarmak baldin badu, vibrazioa baldin badu, bai. esnatzen naiz aztoratuta. Bai. Eta kendu diot vibrazioa, soinuari, oza, bakarrik musikita, eta konprobatu dut asko zobea dela. Bai. Eta hurrengo pausua izango da, mobila kendu, paretik kendu, eta erosi iratzargailu bat normala. Badago orain bat oso virala dela, eguneko lehenengo argia simulatzen duen iratzargailu bat, ez dakit nola ditzen zaio. Despertador de sol. Despertador de sol. Baina eske ni horraz ezin altzau. Osa, ni horraz ezin altzau. Ze ba? Ze, eske, paseto tazti oso ordu gitxe itxen lo, eta 5 ordu lo inde biot malakiaz da vibrazioi altzako, ez lan ezin altzau. Ezin altzau, kosta bizate pilo bat altzeti. Eguneko euskixaz, eske logatu banitzake. A ber, kari, baina gero musikita bat egon batzeti. Ja, baina, oza, nik ipintxot alarmi, malakiaz kanta fuertiena, vibrazioie, volumena tope da, altzan holan. Venga, jazta, hasi dagune, listo. Ama. Bai. Nire naia, ibilizen temporada bat Rammsteinekin esnatzen. Ramsden? Rammstein, Kasetarixe pentsau. Rammstein da Radio Euskadikoa, orkezle hoia, ez. Vale. Bueno, egongo da Rammsteinekin jeikiko denik, ze jende asko irratia entzuten Bai, jaikitzen da. hori da, bai. Ni esnatzen itzen, saso baten jongotzonaz, gero galdi naben hau dixu. Ez que neuken jongotzen ekindeko despertador bat, salamalen, esnatu. Horrein datu behar duzu eta, pero ¿quién está esperando?
Bueno, totala itzi, hori joaku, entzularen galdera, eta gaur dator... Onintzen baita. Pentsatuzu jaixo zinen lekuk izaitxule zaren moduku? Osea, beste leku baten jaixo izen bazine, beste erabateko izango zinake? Eta emon adibide bat. Aioneskak... Bueno, Maria, eskerrik asko, zure galderagatik, zuek ere bidali galdera. Aitzi, txain, eski beti zadotzut. Maria no seke, eta sekulo ez duzu jakitzen, nire lagunen mitika Maria. Beti zadotzutena gure guraso kuadriak, ez da izan, hauxe da Maria. Hauxe da Maria, eta onintza ezautzen dau. Orduan igual hau galderi eitze jakin dezu, zer? Ezagutzen dau, baina urrakuk di? Bueno, urrakuk din ez dakit, baina tratu dukiela badakit. Vale. Eta badakit bebai hau galderi, zentzu bat azitzela. Vale. Así que, bueno, ia zein hono nintzak. Vale, perfecto. Bueno, guk atala hasiko dugu, ja urrengoa gonbidatu izango da, eta ekarri dugu gure klaketa. Jarri behar dugu Benetan Zaiz Productions. Bai, venga. A ver. Uy, qué malos. Qué malos. Horrible. Director Jackson ipinibikot, ez? Zuzen dixe. Benetan Zabiz. Vale, listo. Benetan Zabiz. Kamera. Stand 1. Bueno, stand... Capital 1 of today. Hala, listo. Bai, eta honekin eta bizkotxo batekin, bueltan, konbidatua izango dugu. Itxain! Zer? Ekiturarekin jarretuko dugu. Dale. Solarismoan aski ezaguna, hemen dugu gure gaurko laguna. Gogo handiarekin gonbidatu nahi genuna, ondo pasako dugu seguruna. Naiz eta berak dirudien batzutan, zurruna. Zurrunaren artean ziur egingo dugu barre eta oskatuko dugu debekuaren zagarra. Tarteka igaroko dugu marra, nahi dugunetan baikara bastante makarra. Bizkaiatik, musikatik mundura, bere etxetik etorri da gure estudio barura guri emateko nahiko egurra, Onintzaen Beita Maguregi! Onintza. Eskerrik asko gonbidatzearren. Zeuri etortearren, ze koxeko behatzere di? Goiztiar. Bai, hau ikusiko du jendea gauez eta hola, baina hemen gaude goizeko lehen orduan prest. Erasorako prest. Bai. Baina, bueno, dana esan bida hemen musika itxetu gule, baina gaur ezadela musikatik etorri. Ez gaur ernaritik etorri naiz. Bueno, orduan berandutxoa jaikiza. Bai. Musikatik ordu bete beharko nuke biderako eta ernaritik enoko ez dago. Podcasta ezagutzen zenuen biztaz behintzat? Bai, biztaz bai, eta ikusi ere egin ditut atal batzu bai. Ondo. Eta ze iritzi? Gustora, ikusi ditudana gustora ikusi ditut, ez ditut ikusi denak. Hori, gaur egun podcast asko daude, egia esan, orduan sareetan saltzeatzen abilenean, ikusten badut pertsona bat, zerbait interesatzen zaidana esaten, edo gustatzen zaidana bestela jarraitu dudana, sartzen naiz podcast horretan. Gehiago sartzen naiz gonbidatuagatik, askotan... Gugatik baino. Baina orokorrean ez zuekatik pertsonalki. Gaur egun zorionez, podcast asko daude, aukeratzeko asko dago, eta ezkezin dira barak entzun. Ja. Izoratutan abile. Igual entzute ditut amasi podcast ezberdin, baina... Hainbesten eska. Gaixotasuna, benetan. Hainbeste. Baina bata bestearen atzetik, Bueno, neska, bani hainbeste ez dituz entzuten. Esatakuna, atallanetan beti barriñe galdetzeu, aspaldixon. Eta da, gonbidatu galetzi, zelan za, baina benetan. Zelan za momentu hontan, garai hontan, holan, intenso erantzuteko. Oso ondo, badakizu ordu nagoela, hilabete eskaz falta zait erditzeko. Orduan ondo, astuntasun horrekin, kezka horrekin, eta gero bizitza moteltzen du edo erritmoa astirotzen du aurdunaldiak. Azkenean, lehen metxan eukan egunen osakizen gauza egiteko, orain ez daukat, hori ere ikasi egin behar da, hori ere onartu egin behar da, eta hor nago baina berez oso ondo nago eta oso momentu honean esango nuke nagoela, bizitzan orokorrean. Lehen kamaratzean galdetu dizugu, baina igual baten bateri ere interesatu zaio, ia zein den argunaldiko, politena, erromantizatu nahi izan gabe, baina onena zuretzat eta zailena izan dena. Nik, hasieratik erabaki nuen ez nuela aurdunaldia erabat erromantizatuko, ez? Udanik nahi izan dudan gauza bat, asko kosta zainan gauza bat, 45 urte ditut, kosta egin zaite goera honetara iristea, eta oso pozik nago, por supuesto, eta bizitzak ematen diran, edo biologiak ematen diran aukera hau baliatu nahi nuen. Baina, erabat erromantizatu gabe, ez da nire bizitzan eduki dudan
egoerarik onena, egoera fizikorik onena, ez da txarra, baina ez da onena, eta nire ordunaldia nahiko erreza izan da. Baina, falta motatzen dituzun gauzak, ez dakit oso ondo. Ordunaldiak baditu gauza honak, eta da, zuk zure buruari baimentzen diozula denbora hartzea, ez? Logure zara, logure sentitzen zara, bereziki logure, eta zure buruari baimentzen diozu lo egitea unean zehar ere. Hori gure bizitza normalean egiten ez dugun gauza bada. Edo nire buruari baimentzen diot, ezin ditut oinetakoak lotu, zuekoekin aterako naiz. Bai. Berdin da, eta aurretorriko naiz ona grabatzera zuekoekin, eta horrela atera behar naiz pantailan, horrela aterako naiz, ez daukat ez remediorik. Ez orduan, zure buruari baimen batzuk ematen dizkiozu, eta hori beti dago ondo, eta normalean ez dugu egiten. Esaten dugu baietz, baina gezurra da ez dugu egiten. Gure burua beti estutzen dugu hainbat gauzaren aurrean. Eta gero egia da, ordunaldian, gauza asko ezin dituzula egin, janariarekin, edariarekin, badituzu restrikzio batzuk, nire kasuan azukrea altu samarra eman dut, orduan restrikzioiek biderkatu egin dira, eta botatzen duzu faltan, zure bizitza normalean jango zen dituzken gauza gero jatea. Baina bestela, ez da egoera ideala, eta ez da oso egoera txarra ere. Badaude ordunaldi txarrak, hori egia da, baina esan nahi dut ondo bazaude, egite dituzu lehenengo 3 hilabeteetan botaka batzuk, gero usainekin obsesio fase bat pasatzen duzu, baina, aurrera. Eta gero egia polita da, ez? Zu azten zara sentitzen zure barruan norbait mugitzen ari dela, eta esaten zu, ostras, alien bat daukaten hemen. Total. Eta hori oso sentsazio polita da. Baina niretzako flipanteena da, zure gorputza nola dagoen horretarako prest. 55 urtetan nire gorputza ez dut berezik izan du. Ni ez naiz mendira joan, nik ez dut kirolik egin, nik ez dute makrobiotika egin, nik babarrunak txorizoarekin jan ditut, gaupasak egin ditut, sofan egon naiz, eta 55 urterekin haurdun gelditu naiz, eta nire gorputza jakin du zer egin behar duen momentu bakoitzean. Sortu ditu behar diren hormonak nire umetoki hasteko, hilerokorik ez bajatzeko, eta hor, embrioi horri oratzeko egin behar duena egin du, jakin du zer egin, ez dut sekula pezoirik eukita, 55 urterekin pezoiak atera zaizkit, orduan, niretzat hori dan benetako magia, Osa, nola derrepente zure gorputza dagoen prest, zu prest ezaguden gauza bat ondo egiteko. Hori, niretzako magikoena hori da. Kriston txapa eman dut, eta gain amaitu da podcasta. Honekin zer ikusia duen gauzat galdetu behar diozu? Bai, esatajuna, aurrekun ikusi nebala zure elkarrezketa bat, ez dakit seguru nun, baina esate zendule, aurdunaldixi buruz eitzen dala berba, baina zauezen nin, lortuz nin, ondo urtzen da nin, edo ondo doien nin, baina ez tala inbeste eitzen, prozesu hortan zauezen nin, baina lortzen ez toz nin, egixa oin arte nik ez dutela ezer jakin. Nahi zendula maizen, edo hau edo. Eta, aurrekun, oindala bitxentero nitzen, da gora bihotzak entzua segon nitzen, baina nik egiten. A ber, egia da, normalean ez, zure inguru oso hurbilean igual bai, baina askotan inguru hurbilean ere ez dela sozializatzen aborto bat izan duzula, edo tratamentuetan zabiltzala ordun gelditzeko, ez dira sozializatzen diren gaiak. Normalean, aurdunaldiari buruz hitz egiten da, oso gauza larrosa eta erromantizatu baten moduan, ez? Haumedun nago, listo, lortu du. Baina inork ez daki zenbat kosta zaizun, tratamentuak egin badituzut. Orduan, irudipena daukat askotan, ez dakit, baina Disneyk ez digu bakarrik edo gizarteak ez digu bakarrik idealizatu bikote eta nola bizi behar dugun edo idealizatu zaigu ere amatasuna nolako izan behar den. Orduan badago ama izateko modu bat, ez? Ama sakratuaren ideia hori alde batetik eta gero dena ondo joango da. Nola zuk egin behar duzuna gizarteak zugandik espero duena den egunen baten ama izango zarela, saltzen dizute etengabe egoera hori superona izango dela. Eta egoera horretara iristea batzutan erreza da eta ona da, eta beste kasu batzutan oso bide zaila da. Eta zuzabiltzanean, tratamentuetan, haurdun geratu nahian, ezin duzunean, anarik esaten duen moduan, ez? Jaio nahi ez duten umen kontra borrokan ari zarenean, oso gogorra da entzutea jendea, nik egin duen gauzarik ederrena ama izatea izan da. Nik esaten dut, ama izatea aukera bat da bizitzan, eta nik aukera hori egin nahi nuen, eta kosta egin zait, baina beste batzuek izan ez duten sortea izan dut, eta haurdun gelditu naiz. Baina, nik bizitzan gauza ederrazko egin ditut. Claro. Eta igual hemendik 10 urtera esango dut, igual niretzat ederragoa izan da bertsolari izatea, ama izatea baino. Eta ez dut nahi horregaitik errudun sentitu. Eta ez dut nahi, ez dakit, muturretatik inori pasatu begira, nik lortu dut eta zuk ez azkenean,
bueno, hau aukera bat da, eta batzuri ondo ateratzen zaigu, eta beste batzuri ez. Eta nik uste dute respeto horretatik hitz egin behar dela. Eta azten denean jendea, nik egin dudan gauzarik onena, zekizat, bueno, pues igual ez, bez? Igual nik alde batetik sinesten dut, ze, bueno, bakoitzaren esperientzia, nik ezin dut ukatu beste baten esperientzia, baina ez alde batetik zate du, bueno, bai ez da, bai izango da. Bizitzako beste gauza guztien moduan, eukiko ditu bere alde onak eta bere alde txarrak, ez? Eta zure umeak 3 urte dituenean, eta adurrez eta mokoz beterik pa ematen dizunean izango da marabila bat. Baina 13 urteko alien bat daukasunean, bere mobil putarekin, egun osoan, ama izatea ez da hain esperientzia, nahi izango, eta zu bardin ama izango zen orduan, ez ditzagun egoerak idealizatu, ez? Eta gero amaren idealizazio hori, ez eske ama, bueno, nik nire ama maite dut infinito, oza, niretzako, bezakit, persona miresgarria da, persona handia da, baina nire bizitzako batailarik handiena ere nire ama da. Nik berari esaten diot, ama zuzera nire gerrarik handiena. Eta, eta harremanak naturalizatu behar dira, ez? Eta nik uste dut, batzutan, mikrofonak aprobetsatu behar direla gauza hauek zateko ere. Bai. Eta adibidez, aitatasunarekin, amatasunarekin, uste dut beldurra asko datozela, gauza hon asko, baina beldurra asko ere bai, nola ikusten duzu zure seme alaba jaioko den garai hontan? Osea, zein da zure sentsazioa? Hori pentsatuko banu orain dela 9 hilabetez nintzateke aurdun egongo, klar. Ja. Osa nahi dut, mundu honetara umeak ekartea, nik Bilbon geneukan laguna handi batek, edo zoritxarrez hile egin zen, baina arek esaten zuen, mundu honetara ume bat ekarri, nik ez. Eta egia da, ez, munduak nazka ematen du, munduak beldurra ematen du. Munduan psikopatek agintzen dute, gero maila lokalean diskurso erreakzionarioak handitzen dira, irabazita ditugun eskubidea galtzen ditugu eta jendeari esaio inporta, torduan esaten duzu, bueno, tanik hemen jarriko dut ume bat eta ala, buskatu bat. Venga, hortze. Baina, bueno, zelan da, iraultzak ere gazteek egin dituzte. Igual nire semea gaztea denean, iraultzara joango da, edo mundu aldatuko du, edo ez dakiz egingo duen, edo ez. Edo parke bat erango da porroak erretzen. Edo, bueno, horrek ez dauka, hori ez da iraultzaren kontrako gauza bat, porroak erretzea ondo dago. Bai, ados. Bueno, apologiarik egin gabe, ez da oingo. Apologiarik egin gabe, baina ez nahi dut, Kuban iraultza egin zuten, 1949an Rona edaten zuten. Bueno, Ronetik porro galdi da baina. Eta bakoitzak, segun zenbat erretzen duzun eta zenbat erretzen duzun. Ojo, cuidao. Biak ere egin ditzakezu. Edo iraultza boltxebik edan zutenek, bozka edango zuten. Egin zutenek bozka edango zuten orduan. Iraultzak ere ez dira romantizatu behar. Baina, bueno, pentsatzen dute, nik jarraituko dute, edo segiduko dute, bueno, artikulatzen, nik pentsatzen dudan gauzen alde borrokan, eta, bueno, hemendik urte batzutara, espero dut nire umeari mundu hobe bat ustea. Saiatuko gara bentzat, saiatuko gara. Honitza, esazu, igual, arruan gozaela, amendik ez da izan bat urta, ama izetiaz, baino, bertzolari izetiaz urta askon? Bai, ez dakit. Eta nik dinotzut, zelan ikustozu, zezuk urtik dara izuz bertzolaritzan, zenbataz zinen amarraz, o...? Bai, hasi bertzo eskolan 9 urterekin, gero plazetan 16rekin, 45 urte ditut, pues esote kuento. Babitxu zelako ibilbidi, nik nahi otena jakinda, ontxe amatasune umik bertzolaritzi, txikitxeko onintzatik, oingo onintza, eta bertzolaritza mundun adibidez, plazetan da jentian aurri nibiltxetik eta ez dakitzer, zelan ikustozu, ze diferentzia ikustozu, edo zelan ikustozu lehenko nintza? Galdera, ona, bale! Diferentziak abismalak dira, ez? Lehenko 16 urterekin plazara salto egin zuen honintza inusente zegoen oraindik, eta pentsatzen zuen mundua bere alde zegoela. Gero ikasi zuen ezetz, mundua ez dagoela bere alde, eta emakume izatearen bidea jodidu zamarra izango zela, ez? Orduan, bide bat egitea tokatu zait, eta bide horretan asko ikasi dut. Beste alde batetik esaten dut, eskerrak, bide hori egitea tokatu zaidala, ze gauz askorekin konturatu naiz, feminismoa bere horri eskerra aurkitu dut bidean, eta horrek egin hau ez nire parte bat izan da, eta horrek nire parte bat eraikidu solidoagoa, ideologikoagoa, eta igual gaur egun sendoen edo bere ardatzean ondoen mantentzen dena. Gero gizarte aldatu dela infinito, gu bertzotan hasi ginenetik ona, ikustea besterik ez dago bertzolaritza bera zenbat aldatu den, lehen zenbat neska egunden, orain zenbat gauden, lehen zeri buruz kantatzen zen, orain zeri buruz kantatzen den. Gauzak aldatu dira 30 urtetan asko. Horrek esan nahi du egoera ideal batetan gaudela orain? Ba ez, baina orain dela 30 urte asko sokerrago gaudela, bai, joaten ginela eskolarteko txapelketara,
hiltegira doazen zezenen moduan, erabat kaka eginda, beldurtuta, jakinda, gure gorputzak desberdinak zirela, jakinda gugan kasartzen bagenuen zenbat barre egingo ziguten, holan joaten ginen eskolarteko txapelketara, eta gaur egun eskolarteko txapelketa lortu dela askoz ere eremu gozoago bat eta politago bat izatea, edo lantzen direla beste balore batzuk bertzuk dalekuetan, osea, ez dauka zer ikusirik ez, baina oraindik ere asko dago egiteko. Igual bertsolaritzan sartu garela eta gaur egungo egoera esan duzu pluralagoa dela, diversoagoa, diskurtsoak ere asko aldatu dira eta zorionez jende gehiago hartzen ditu kontuan diskurtso honek. Gonbidatuko dugu gure kolaboratzaile Maria Blanco. Jesus, baina zer ritmo itxuka horiek, behin ahi. Emaio negurra! Bueno, Maritxu! Beraz, eder galantori, iturrira Bartolo, nahi badezu etorri. Bartolo tomar por culo, ez daigut. Beste gina mentxe. Zelan zapolitzei? Kaixo, neskago, oso interes, honintzen, entrevista entzuten zoragarri ditu zeizkit. Goza, perlita batzu bota ditu zoragarria dianak. Eta bueno, gaur bertsolari bat akau hemen, gure artian, nik nahitortza hundi bat inberdet, eta barkamen bat ezko berdi jot. Ez. Euskal, bai. Barkamen bat zorre jot, euskal kulturako parte dian sektore askoi. Guzat editortu berdi zuet, Maria Blanco Mendizabalek eukidu kriston gorroto nazka bertsuai, trikitixai, euskal lantzai, ez da gizoze, aste zaidan errikirolai. Bale, euskal tradizio tipikoei. Gaur egun ja nao, fase batein ja berri zain izena. Adiskidetzen. Bai. Bale, Así que ongi estarri, Maria. Bertsolari. Ezketa oain, klaro, oain digoa gauza, dano dakigu, egon da boom haundi bat anerren bertso saioko bere bertsuakin, bere ez dakit agurra zan, o hasiera zan, Hasierako agurra. Hasierako agurra. Ez que bertotaro landa, hasierako agurra, bukaerako agurra. Bueno, azteko, barkau, bertsoguak asko jarraitzeitu zuen, no? Eta ni barkaban esko bukun nahet. Zeitzen goet, ide asko jakin gabe, baino itzen ingo dut, hortako nator da. Esan berdakat, asko gustatu zait, anarren bertsua intzuna, nik asko baloratzetelako, pertsonan transparentzia, nola, intzan erustez biluztu erabatea, irekitzizkigun bere atiak, bere txoko iskutuenak, bere bildurrak, bere traumitak. Ostras, eta viaje bat eman zigunez, ingenun viajetxo bat, bere aner txikiko... Pilo bat gustatu zait, hori azkenean monologotan pasatzen, bakarrizketak iteitutela eta barrez, nik itzeitet nire atik. Nik nire... Gero batzuk pentsatzen behar gezurra, gauza batzuk esate ditut hain surrealista dianak, pero eso es verdad, nizinen, eso es verdad. Eta azkenean hori da politena norbera gureatik itzeite deunean, eta gure tarte hori erakusteko vulnerabilidade puntu hori pilo bat ezkertu dut, zuk ez dakitu nintzen nola ikusi zenu. Gu hasi ginenean bertzotan emakumea ginen, gorpuz desberdina ginen, baina, gutako asko, emakume heterosexuala ginen, esan dut emakumeen artean, emakume heterosexual zuria ginen, igual gaur eguneko ikuspegitik, egoerarik erosoenean geunden emakumea ginen. Gaur egune bertzotara datoz, emakumeak lesbianak eta hori aldarrikatzen dute, bertzotara datoz gizon transexualak, bertzotara datoz marika politikoak, diskurso bat egina daukatenak, anerren moduan, eta hori oso ondo dago, eta nik beti esaten dutez, azkenean, zuk zure posiziotik leku baten egotea kosta zaizunean, gutxienez errespetotik egin behar duzuna da, saiatu beste bati ez kostatzea inbeste leku horretan hain oso egotea, ez? Totalmente. Eta, nire iruditzen zait, hor da, datozen gazteak, diskursoak oso interesanteak dira, jarrerak oso interesanteak dira, eta anerren agurra espektakularra izan zen, nik zer esango dizut. Nik azkenean uste, hori gauzatzu konpartitzia azkau, bai ez, baina nahi iruditzen zait, zeu, hainbeste kostatzen zaigu gu geu izatea, eta hori bertxua nola esateu, ez? Hainbeste kostatzen zaigu gu geu izatea, dakegu bai, ja gaur da eguna, ni naizela hau, eta hortxe zion. Anerrek behin ezaban, bera batzutan, esala komodo sentitzen, plazetan, ikuste zituzelako publikun, gizonak, betiko gizon tradizional euskaldun, ez dakit zer, eta era hortako girun esala komodo sentitzen. Eta hor urtezin, bi iritzi, bat zan ulertzot, eta besti zan ez dut ulertzen segaitxik izan da ben hori, horrek gizonok espotzi zer esan, ez dakit zer, orduan, nik oinan behin ezadotena da, honintza, zuk adibidez, beste postura batetik, baina, zeuretik, sentidu izezu plazak bebai orokorrin estile izen leku seguru edo
Claro, ez direna izen, nik ez dakit zelan esan, ez, baina zein izen da emakumeontzat azkenengo 25 urteetan, zeintzuk izan dira espazio seguruak? Amistoak izan ez direnak. Total. Ta niri esango didate nahi dutena, eta etorriko zaitona ez da gaiatzera edonor, eta ni jarriko dizkiot 100 adibide, 200, 300 edo 450 ez. Espazio seguruek eskatzen dute, respeto eskatzen dute, goxotasuna eskatzen dute, ulermena eskatzen dute, gauza asko guk ez ditugunak euki. Zer niretzat oso erreza da esatea, bueno, baina lehenengo dauden gizon horiek ez dute zer esaten. Bueno, baina segun zuk zer kantatzen duzun ez dute txalorik egiten. Umore konkretu bat saritzen dute. Saio amaitzen denean esaten dizute, eske gaurre, ez dozue oso graziosoen, zergaitik ez dugu graziarik egin. Ez garetlako inorekin sartu burusoila delako? Edo alua aipatu dugulako eta zuentzat oso mundu arrotza delako aluarena. Ze, klaro, ez da bakarrik bertsolaritza. Pentsatu behar dugu gure gizartean tabuak zintzu diren. Eta zeri buruz kantatzea den normala eta zeri buruz ez. Zezuek pentsatu behar duzu eta hemen utziko dut gaur galdera euskaraz. Zenbat modu jostari dauden sakilea esateko eta zenbat dauden alua esateko. Eta hortik hasita argi dago, asko errazagoa dela gauza batzuei buruz umorea egitea oso modu goitik berako eta oso modu klasiko baten, eta asko zailagoa dela beste umore batzuk, beste esateko modu batzuk ekartzea, berdin dit bertzotara, monologo batera, edo berdin dit, edo aizkoran egin eta geroko elkarrizketa batera. Anerren bertsuan arira nahi nun jun, esan nahi nunea gaur, dala baita, anerren bertsua, klaro, hartuet nik interesatzen zaiten sokatik tiraet. Hori egin eta hor komentatzen hori, ez? Adolescentzian, gaztetan, nik pixkat egin dut bidaia hori Maria gazteta, eta dutxa momentuak, biluste momentu horiek. Eta ni egia gaur egun autoestimaz oso ondo nabil, eta izkerrak, eta dantzak, eta gauza askoek lagundu diate, baina ni zaniz beti pertsona bat gu familian, gauzatzu daude genetikoak bizitza hontan, eta ezin dituzunak aldatu. Eta onartu inbergea, eta igual luzertzean, Lucia, Motxa, Mia, Lodilla, Pipi, Papa, alde guztitatik emango izuen. Orduan, ze pasatzen zen Maria gazte txikiakin? Ni janere zeigarri maia, DBH bat, kriston komplejuak eukit, ezke irugarren maiatik ja gogoratzen naiz azizialan ere komplejo izan naiz beti oso argala. Ni oso argala naiz, nire anaia oso argala da, nire izpa oso argala da. Ni ordia, Lucia nahi zenez igual gehiago ikustea, eta, bueno, ni oso beti oso atakatuta sentio naiz, ze beti jendiak, ze flaka zauden esate dizue, eta, a ber, hemendikan esan da, ez da piropo bat ze flaka zauden esatia, zuk ez dakizu niz egoeretan ahon, azteko arazo bat eukitzia dakazu, ze gaina ezagutuet, jendia arazua dakanak, eta josen bat gauza ekartzeitun, ni esan nahet, inorre, ze lodilla zauen, ze argala zauen, ze Lucia, eustat ez gara inor hori esateko, eta dia gero gainea gauzak, gehiago jamerko zu, Maria. Gehiago jamerko zu, baina zu bakizu ni zema jateten. Zema kakiteten ere nona bazu galdeo, baina bakizu zema jateten. Bakizu zein den ere metabolismoa, bakizu zemat erretzeten, bizina izela pixkat, zenbat aldiz esan diaten, etorri nire etxea, jatea eta ikusiko zu, zenbat, eta dia komentario batzuk nik uste, joder, gaur egon, guai eta ondo, baina ostranik, eukin nun garai bat, bilutzek izpiluan ez nintzala ikusten, ze kriston flaka ikusten nintzen, eta kriston desagradabilietez hitz egiten, eta azkenian, hori da nire realidadia, ez, nik bizinuna, nire, gero gaur egon, jendeak izango, Maria, zure privilegio hortatik, danak eukitu gure komplejuak, gure bildurrak, eta nik egia da, gehiena egia adolescentzian gero, baina DBH lau, batxi tal, hor, jonintzala pixkat adiskidetzen, nire gorputzakin, nire zein naizen, baina egia da, gaztetan, nahiko momentu vulnerabilia dela. Nik egia da, hemendik aurrea, hasi berriz bertzuta juten erabakiet. Hora guztiet, arrasaten dagoela, bihar, justu dago arrasaten ezin dejun, zeia dantza da jumerdet eta... Baina urrengoan benetan izate izuet. Eta benetan zabiltzeko entzulia, gaztia diala gure entzule asko, eta ostras, eman berde jo, gure euskera, gure zena, gure... Segidanik triketixak jendan batzutan, baina hori gutezea,
Euskal Herretik kanpo. Jode, hor poteone eta trikitixia bat ondoan. Eta Euskal Herretik kanpo jute gania momentu hortan izatezu, ostia, hoxen izpa, hauet dia gure herriak eta hauet dia guretzak, ostia, hori. Gero beste alde batetik amorro motoste TikToken ikustotenin Euskal Herri xelotzen ala bakarrik trikitixiaz, marmitxeko, ez dakit zer, esan dut. Bueno, hori baino gauza geixa dukeuz, baina, bai, tradizioekin arro, beti. Bai, ez dugu egin behar ere guke tirolen hori bat, ez? Osa, tirolen ez dira banak ibiliko trentzekin, eta guk ere Euskal Herria ere, ez? Bai, zabala hue da. Osa, dago, baina sutagarra ere badago. Oixe. Benito Lertxundi jubilatu da, baina, bueno, elektroniki dago, ez dakit. Aukera, euskalduna izateko ere modu asko daude eta denak dira. Denak dira onak eta denak dira zirik. Importantia da hortako euskara kontsumitzia, euskaraz irakurri, euskaraz musika entzun, euskaraz mintzatu, baina euskara holia dala eta... Ez hau izut, bertso saio batera joatekotan, gomendio moduan, eta igual horintzak memata, baina aukeratuko nuke lehenengo bertso afari bat, bertso poteo bat, porque badago jendea lehenengo eta behin joaten dela finalera, oso ondo dagoela, eta posible da, baina aukera nik asko zobeto pasa dut alakotan, bai, finaletara ere joaten naiz, baina lehenengo... Nik uste dut lehenengo kontaktu egin behar duzula emakume bakarrik kantatzen duten bertso saio musikatu bat. Bale, oso ondo. Ekin egingo duzu bidaia impresionante bat, egingo duzu negar, egingo duzu barre, eta gero ja, urtik aurrera... Esan berra dakar nion dana hola, baina zoentxe indetela, jointxe gogora unaiz. Egon dana bertso saio, bakarrizketa saio mix baten, eta hori karagarri izan zen, Anelindanen burutapen... Nesko horrek ez da ezarroni buruan, eta hori izan zen bere ideia bertsuak, monologoak itagen dituen, eta gero bertsolaiak erantzun gure monologoa. Eta egia, kriston ondo pasan nuen. Hordan emakumea ginean, egile esan, eta kriston espazio seguru, eta gu izateko, osea, kriston palita izan zen. Baino, atiak Maria inesfuertzo hori, eta venga, euskara kultura, eta gauza suposatzeitu noianetan, Ahí voy. Edartotxo Maria, oso ondo Maria. Oso izan da nire gaurko. Eskerrik asko. Oso ondo. Urrengo kolaborazioan ikusiko gara? Bueno, ez, kamaratzean ere ikusten gara bastante, así que... Bueno, bueltan... Bai, bueno, bueltan ikusiko duzu. Zer diogu, zer diozu. Bueno, bueltan gaude, zer diozu tartearekin. Hola, Calzadora. Vale, eta horintzat, tarte honetan itxeingo dugu oldarkortasunaz, izaera gogorraz, txarraz, edo batez ere emakumeetan gaizki ikusia den, ba hori, mal karakter edo esaten dena, ez? Txika, ke karakter tienes, ez? Eta olakoak. Eta, ondaz hitz egiten, zu kontatu zenidan nik ez nekiela, behin, esan omen zenuela esaldi bat, bueno, hemendik aurrera zuk esan, porque zuk badakizu. Nik esan ibala? Ez, honintzak esan dut esaldi bat, bai, baina nik horren berri ez neukan. Bai, ni akordetana bere gara isen, ni uminitzen, baina birala izala, edo niri behintzet, nire ingurun, bai, birala izan. Umea zinen baina? Uminitzen, parlamentun, esasen du nin, en mi moño y en mi coño mando yo. Toma, ¿cómo te quedas? Bai, 10 urte pasatu dira, ja. Bueno, esaldi hori azteko nik ez nuen asmatu, Esaldi hori, esaera salbadat existitzen da, eta aldarrikatu beharko genuke erabilera. Bueno, azkenean esaten dugu, emakume karakter gogorra badaukate gaizki ikusita dago, klaro. Gizarteak zer nahi du, kapitalismoak zer nahi du, matxismoak zer nahi du, emakumea gizonaren menpe bizitzea. Orduan zuke erakusten baduzu menpekoa ez izateko pistaren bat, saiatuko dire esaten eske, klaro, karakter horrekin inork ez zaitu maiteko. Bueno, eske gaizki maitatzea baino igual hobetu da inork ez maitatzea, ez? Kontua da gero alderantziz, guri esaten zigutela, ez? Eske emakumea gizon gaiztua gustatzen zaizkizu eta engaino horretan bizi izan gara. Zenik orain nire buruari esaten eta berzelan egon gara gu hijo puta hau ez maite minduta, ez? Gure desioa erabat gidatuta egon da. Ze gu karakterra izan badugu ez gintuzten maiteko, eta gu maite izan ditugu persona indeseableak. Bai. Zezuk zelan maiteko duzu min egingo dizun persona bat. Zurekin gogorra izango den persona bat, zutaz paso egingo duen persona bat, hori gidatutako deseoa izan da, ni erabat konbentzituta nago, zu ez da normala zu maite mintzea, zu puteatzen ari den pertsona batekin, ez? Orduan, zer onartu zaigu guri eta zer onartu zaie beraiei. Orduan, bueno, emakumeetan gaizki ikusita dago haserretzea edo karakter gogorra izatea edo kontundentea izatea, bueno, egongo da gaizki ikusita, baina batzutan izan behar da bizitzan, ez? Zintzara joan bizitzan, beti Jesu Kristoren moduan beste aurpegia jartzen. A ber, bizitzan,
bueno, bizitza da, bere gauza ederrak ditu, bere gauza txarrak ditu, eta zuk hoietan manejatu egin behar duzu, eta haserretzea edo amorrua, edo ez dakit, sentimentu humanoak dira, posa diren bezala, eta ez daukazu zertan horretaz lotzatu. Osea, behar nik uste dute emakumeok bai bizi dugula, haserretze sentimendu hori, baina karo batzuek esaten dute eta beste batzuk ez dira gai hori edo puntito lagoka jartzeko. Eta esan nahi nuena da, entzun nuen entrevista bat, eta entrevista hortan aipatzen zen, nola esango dugu. Guk pairatzen ditugun erasoak, batez ere berbalak eta erantzuten eta hoiei aurpegia jartzen, badela hori modu bat indarkeriaren aurka egiteko. Osea, askotan isiltzen garenean balidatu egiten ditugu alakoak, baina askotan erantzuten dugunean gizonek esaten dute, ui, txika, pero ¿qué te pasa, qué carácter? Eta horrazten da benetako erantzuna, ez? Osea, ezakit nola azaldu. Ezakit oso gaizkeri naiz ezaltzen. Bai, ulertzote... nik hemen ikustotena da. Karo, erantzuti izango litzake ideala, baina gero ni adibidez ipintzena zure papelin, eta irudikatzot nire buru estenarixo baten, nire iritzi xemoten iguel askon gustoko ez dana, eta karo, gero bueltan nian atorrena neukagunto biot. Baina ez diot adibidez ontza gainean, Osea, diot kaletik bakarrik goazenean, baten batek zerbait esaten digunean, edo taberna batean tipo batek edozein komentario, edo zure osabak, edo... Dinot, oroar, oldarko riseti, bada babes bat, hasiera baten, baina, karo, gero igual bueltan etorte atzunebe, igual mundu oso ez da gai horri aurrero. Nik uste dut, berez ja, gizartea jarri digun motxila eta gero, orain ez diogu guk botako gure buruari jasotzen dugun violentziaren errua, hau da, egun baten ezin baduzu erantzun, ez daukazulako indarrik, hurrengo egun baten erantzungo duzu, esan dut, ez duzu beti ere gerrarako prestegon behar, batzutan nekatuta zaude. Ez dago gorik, egia da, adibidez, debate politikoan, emakume batek hitz egiten badu, estatuko aurrekontuen inguruan, eta bere iritzia saltzen badu esaten diote, no te enfades, no te pongas seria, eta nik esaten dut, ez niz nago azarra. Nago nire argumentoak, zure argumentuen aurrez aurre jartzen, eta horretarako ezin dut irribarretzu egon behar naiz serio, eta nago elkarrezketa serio baten, Orduan, zergaitik guk ez badugu irribarre egiten eskatzen zaigunean, esaten zaigu karakter txarra daukagula, edo haserretuta gaudela, edo ez dakiz, azkenean da zure gaitasunak gutxitzeko, edo gutxiesteko. Orduan, klaro, batzutan, eukiko duzu indarra erantzuteko argumentuekin eta gainera erantzuteko eraso horri, igual beste batzutan ez daukazu indarrik, ez dakit zure buruari ere zerrurik bota. Zeguk ikasi behar dugu erantzuten eta gure posizioetan mantentzen, baina ikasi behar dutenak hor eraso bat dagoela edo agresio bat dagoela, gizonak dira, hori ez dezagun astu. Claro. Nik uste dute aukera izan dutela eta impunidade osoz esan izan dituztela beti, komentario horiek edo guanako erasoak egin dituzte. Eta, klaro, gu oldartzen garen momentu horretan, ja haien erosotasuna desmontatu egiten da, eta esaten dute, ostras, klaro, nahi ez daukat menik hau egiteko. Eta horrek suposatzen die, ez hainbeste igual privilegioa galtzea, ze haien privilegioa hor jarraituko du, baina hori, erosotasuna ja ez da hainbestekoa. Eta horregatik diot, importantea dela, naiz eta beti gogorik ez izan, eta ez garen egon behar hor erantzuten, eta a la orden del dia, uste dut importantea dela, violentzia gehiagorekin erantzutea. Eta ez maz, entrevista hortan, aipatzen zuten, entrevista bada irantzu garelak, podcasta ezakin nola den, sabora queer, puede ser? Zut baietz, nola dela bitzen dela. Esaten zuen, ez? Porque gizon batek ez du espero zu kostia bat emango diozunik. Ez du espero. Hombre, mi bat amar, ez? Igual ez diot ostia bat emango, ze ez dut botere hori sentituko. Baina ez du espero 2 metro bat dituzu ere. Berari umetan borrokan erakutsi diot, eta zuri ez. Orduan, azkenean, beraiengan ondo ikusita dago, indarkeria erabiltzea, oldarkorrak izatea, serio jartzea, zerretzea, baina zuregan ez, orduan, ez du espero inoiz, baina da, badakielako, edo implizituki, inkontzienteki badakigulako, zertarako ez zita gauden bakoitza. Claro, eta zentzu hortan, berak badaukala zuri zerbait egiteko boterea, baina zuk berari ez. Eta, klaro, ze pasatzen da hemen, violentzia gehiagorekin erantzuten bada,
Da, ostia, a ber, ez dut esan nahi, violentzia ondo dagoenik raro itzen dala. Baina, ostra, guztuna. igual batzuetan, sotabano bat ematea beharrezkoa da. Esateko, Bai, noski. igual urrengoan ez duzu egingo, ez? Bueno, eta gero ni gauza bat esango dute. Indarkeria goitik bera datorrenean beti da txarra eta ezin da onartu, ez? Indarkeria Israelek erabiltzen duenean beti dago gaizki, uler gaitezen. Bai. Baina Palestinak erabiltzen duenean batzutan arrazoituta dago gehienetan. Esan nahi dut, hau, diskurso bakezale hauek ere, orain paz y amor eta ez dakit zer, sentitzen dut, baina bizitzak horrela ere ez du funtzionatzen, ez? Orduan, violentzia, indarkeria, ez da nire bizitzan erabili dudan zakit handikapa, edo jarrera, edo lema, edo bandera. Bai. Baina batzutan indarkeria erantzuteko indarkeria behar da, ez? Orain Benito Lertxundi jubilatzear dagoela eta mundu guztia gogoratuko dela nire herriko neskatza maitez, por cierto, ez dela oso kantu polita, Benito Lertxundik kantatzen zuen, bada nire zerrendatik kenduta daukadan kantutako bat, ez zait gustatzen bat ere. Baina Benito Lertxundik badauka kantu bat oso sarra, oso gutxi kantatu dena ez, eta hor esaten du, indarren kontra jaso indarra. Eta nik uste dut batzutan gauza horiek ere, gure diskursoan sartu behar ditugula. Ni ez naiz aterako etxetik eskopeta batekin eta tirako diot lehenengo agertzen zaidanari. Baina, nire espazioin baditzen baduzu, nire kontra erasoka basatoz, bortxaketaren kultura espada amaitzen, nik ere eskubidea izango dut indarkeri erabiltzeko nire buruaren defensan. Edo behintzat, zure espazio privilegiatu horien kontra. Iruditzen zait hori oso importantea dela. Ze suposatzen da, guri ez digute eskolara basoaz, zuko izoko bederatzeetan edo zein eskolatan, markinan, musikan, mutilak haien artean borrokan daude. Eta den hori iruditzen zaigu. Eta normalena da, bai. Baina neskak azten badira burrukan, esaten dugu, ez, umetatik ukatzen zaigu indarra erabiltzeko aukera. Ikasi erabiltzen. Gero erabiliko duzu behar duzunean, baina indarra erabiltzea beti ez dago gaizki. Zuk sentitzozu orokorrin zure ideak edo zure gauzak eskopetiaz defendidu izezuzela edo hori jarreri eukizule? Batzutan beste remedio hori gabe. Nik uste dute bizitzan gauza batzuk defendatzen direla goxotasunetik, saiatzen zarela gauza batzuk aldatzen, ez dakit, inkluso vulnerabilidadetik, baina ezin badira aldatu zure inguruan mundu guztia eskopeta jasota badago, zuk ere eskopeta jasotzen duzu. Zan nahi dute, ezin duzu azkenengo tiro egin, bestera hile egingo zaituzte. Hori da oianeko legea da, ez dago besterik, ez? Orduan, nik badakit askotan en pie de guerra, defendatu ditu dara gauz asko. Politikoki egon naiz, esplika ezinak diren gauzak egin dituen bando baten. Eta gero, feminista izan naiz, eta azkenean gauza asko egin dituduraren kontra bizitzan, eta noski askotan egon naiz, esaten den moduan, trintxera baten, lubaki baten, eta hortik defendatu dut nire postura alizan dudan moduan, dudari gabe. Eta zelan sentiarazi zezaitxu horrek, lehen adibidez, kamaratzen euka komentetan, igual plaza bat ajun, eta esatozule gauza bat, eta txalik ez, olako egoera baten aurrein, edo, orokorrin, olako egoeretan zuk zelan reakziona bizizu? Egunaren arabera, hasiera baten bertzotan hasi ginenean eta oso gaizki, ez genuen oso ondo ulertzen zer zen gertatzen zena, ez? Orduan badirudi gauza personal bat dela zure kontra. Feminismoa deskurridu genuenetik, konturatu ginen, sistema badagoela eraikita gure gainetik, eta horrek eragiten dituela egoera horiek, orduan ez da, erabat zure errua horrek pixu bat kentzen dizu gainetik. Eta gero zelan erreakzionatu, batzutan erabakitzen duzu herri horretara ez itzultzea, beste batzutan esaten duzu a la mierda, beste batzutan negarre egiten duzu etxerako bidean, beste batzutan amore ematen duzu, ezkeda horregaitik esan dut lehen ez da, segun zuzelan zauden, eta gero beti ezin zara egon erabat al pie del cañón esaten dena. Osea, apurtu egingo zeinateke pertsona moduan, orduan, nik egin dut, uste dut, nik egin dudala, jende askok egin duena bizitzan, ez? Aldenean dena eta ezin denean aldena. Beste pretentzioi gabe. Bertsolarien artean hitz egiten duzue honen inguruan? Osea, nola sentitzen zarete, nola zoazten etxera, edo... Nesko gure artean bai, baina mutilekin gutxiago. Ez, ostras. Eta mutilekin, oso bertsolari konkretuekin. Nik uste dut ez dela kasualitatea, ni gustora sentitzen nahi zen, edo gustoren sentitzen nahi zen gizon bertsolariak,
mano a mano kantatu behar dugunean, ez dut uste kasualidadez direnak, ez? Azkenean, gizonek ere, badaukate batzuk ez dira gizon normatiboak, edo ez dituzten manera normatiboak, eta horrek ere plazan zalantza batzuk sortzen ditu, eta kontrakotasun batzuk sortzen ditu. Orduan, ez dut uste kasualitatea denik, nik adibidez, hoiekin izatea harremanik onena, edo gustoren hoiekin sentitzea. Orduan, azkenean dena dago lotuta, ez? Plazak eskatzen duena, guk ematen dioguna, eta gero ze gizon mota, ze emakume mota garen, bestakitor badaude handikap asko. Bueltan izango dugu entzularen galdera. Eta honitzak esaltzen dugu entzularen galdera itzen pertsoni. Bai, Bai. La. Entzulearen galdera. Vale, entzularen galdera daukegu. Ezagu, entzularen galdera aste honetan bialdu dabenak, honitza esaltzen dabela, eta gainera niri gehitxusten, galdera hori zehatza izan dela zutzako. Osa, soze gaitxi galetu zule. Uztakite, zuen arteko gauza da, no zer, baina soze gaitxi galetu zule. Bueno, que misterio. Orduan, galderi badakizu zein dan, errepikatikeo. dugu. Pentsatuzu jaixo zinen lekuk egin zaitxule zaren modoku? Osea, beste leku baten jaixo izen bazine, beste erabateko izango zinake? Eta emon adibide bat. Aio neskak. Ai, Maria, ze jatorra. Maria, honena. Ia Maria, zer erantzungo dizut nik. Nik uste dut, baietz, jaio naizen lekuan jaiotzeak markatu duela nire izateko modua. Hau da, ni baserritara naiz, eta bizitzan gauza askotan badaukat ikuspegi hori. Jaio izan banintz Bilbon, adibidez, gaur egungo teoria animalistekin, espezistekin, eta daukadan jarrera ez kontrakoa, baina beste modu batera pentsatuko nuke. Baserrian jaiotzeak, beste modu batera harremandu nago animaliekin eta munduarekin. Eta nik uste dut, badaukadala lasaitasun hori edo, ez dakiz zelan esan. Nire inguruan badaukar jente asko esaten duena, eske, zelan da, adiktoa naiz bidaiatzera, edo, urgentzi bat bidaiatzeko, ez dakiz, iruditzen zaite dela hori. Kapitalismoak eman digun mierda bat, ez? Txekak egin behar izatea gure agendan derrigorrez ikusi behar diren lekuei. Ez dut uste inora adiktua denik bidaiatzera, gero hemen daudenean goizeko segietan esnatuta lanera joaten dira ni baino lasaiago, beraz horrez dago adikziorik. Baina esan nahi dudana da nik, baserrian jaio nintzen eta, bidaiatu dut, gauza asko egin ditut, baina badaukat, askotan konturatzen naiz bizitzari begiratzeko lasaitasun bat. Edo esaten dut, ni musika nire baserrian esertzen naiz nire etxe aurrean eta gai naiz mundua ikusteko. Pausaz ikusteko mundua, ez? Eta ikusten dut nire inguruko jendeak ze abiaduratan funtzionatzen duen, nire gurasoak eta menkanta, eta eriotzarekiko daukaten jarrera natural hori. Eta, animaliekin zelan bizi duten konbibentzia. Orduan, egiten zait askotan, hitz egiten dugunean veganismoaz eta espezismoaz, eta badakit gaur egun horretaz hitz egin behar dela, eta orokorrean ez haragia bakarrik jaten duguna, nola jaten dugun, mierda, industria agroalimentario guztia erre egin behar da, bota egin behar da, eta zerotik eraiki behar dugu berriro beste elikatzeko modu bat, baina hala ere esaten dut, gustatuko litzaidake, jende horietako asko gonbidatzea Euskal Herriko baserrietara, ez granjetara, baserrietara, eta ikustea benetan ze harreman dagoen animaliekin edo ze harreman dagoen lurrarekin. Ze askotan, iruditzen zait gaur eguneko teoria asko idatzi direla hirietan. Eta ni ere hiri baten jaio banintz, Bilbon jaio banintz, Euskal Herriarekiko izango nukeen ikuspegia edo, ez? Edo bertsolaritzarekiko, edo trikitizarekiko, lehen esaten egon garen gauzekiko izango litzateke bat. Edo ibiliko nintzateke purutasunaren bila, ez? Askotan Bilbon, edo Sestaon, edo Barakaldon egiten duzu bertzotan, eta jende asko etortzen zaizu entzuten bakarrik, euskaraz delako, ez? Eta gero, musikan kantatzen baduzu, jendea etorriko da, gustatzen bazaio bai, eta bestela, ez? Orduan, gauza askotan, ez? Euskaldunaren esentzia horren bila nik ez dut ibili behar izan, etxean hori jaso dut, gu familia euskaldun, gerra galdu zuten familia euskaldun, abertzale ezkertiar baten jaio gara, eta gure etxean ez da besterik egon. Eta niri orain, batzutan nire inguruko, nire adineko jendearen gurasoak, ez? Eta orain ingudun zaudela, eta esaten den jendeak. Ezke umeari politikarik, ez? Eta nik esaten dut, ezke gure etxean besterik ez da egon. Eta, ni horrezi naiz, ez? Euskal Herriarekiko atxikimendu horretan, Euskal Herriarekiko atxikimendu horretan, baserria, animalia, lurra, ez dakitolako pausa horretan. Gero pausa hori apurtu nuen eta, pentsatu nuen mundua deskubritu behar nuela, eta
deskurritu ditut gauza asko, baina konturatzen naiz, ni Bilbon jaio banintz, gaur egun gauza askoren inguruan beste pentsatzeko modu bat izango nukela. Ez era bat kontrakoa, ez dut esaten izango nintzatekela de repente PNV-koa, zetenok dakigu ez naizela. Eta ez nintzateke izango, ez? Eta baina bai gauza askoren inguruan beste leku batetik begiratuko nioke munduari. Eta orain begiratzen diot oso txikitik, oso lokaletik, oso handira. Eta, bueno, niri horrek laguntzen dit. Ez dakit erantzun dudan galdera. Wow, erantzuzu, sobran erantzuzu. Oso ondo. Oso ondo, zelagarri, bai. Eta egixe da hau, Osea, egixe da neupe askotan pentsa dutela, akortan apartzona junitzen nin, karo, ikusten itxulean, bakotxa beran etxeku, beste leko baten, beste familia guztiz diferente baten, eta pentsan ebala, klaro, eske neube, markin eguna zelako, zehazki familia ontaku, etxe ontaku, eske igual jaixoko banitze, Bartzelonako ez dakinik ze lekotan, ez dakit ze familiatan, igual ukiko neupe beste hiri ikuspegi bat, beste bizipen batzu, beste ideologiat, osea, da horri buruz neube gonitzen hausnartzen da horrek, era bat bai lagunduzten bebai, batzutan, ez beti, ze postura batzuk ezin di ulertu, baina igual beste postura batzuk ulertzen nirik estinek. Ez edo zer justifiketako, baina ulertzeko, ostra, ez teuken nire entorno bardine. Osa, adibidez euskeriaz bebatzutan pastaku, ni euskeraz bizina, baina, hombre, markinen bizina. Igual beste batzuk ez teukie nik dauketan errealidade komodu. Ordu igual ulertu nik, bai, pertsona horrek ez daukela nire moduko komodidadi, eta hileikela euskerian alde, baina, igual, nire komodidadetan akin ezetz. Zimaz, hortan empatizetako. Bai, feminismotik ari garenean nik beti izatut, ostras, dena idazten dugu iritik. Eta errealitate ruralarekin astu egiten gara. Ja. Ez? Bai historikoki emakumeek baserrian izan duten papera, gaur egun daukatena, ze behar dauden, ez da berdina 60 urteko emakume batek Bilbon edo Madrilen ze gauza falta dituen, edo musikan edo markinan ze gauza falta dituen. Ez da berdina, gabeziak oso desberdinak dira, nor da influyentea emakume horrentzat, nor ez da influyentea, bakarrik bizi da baserri baten, ze aukera dauka ateratzeko. Orduan, nire herrian musikan, 50 emakume elkartzea eta antzerkitalde bat sortzea izan da iraultza terrible bat, ze bakardade asko elkartu ditugu eta puntu asko jarri ditugu aman komunean, baina igual Bilbon hori egiten baduzu, esarari ezer egiten. Orduan gauza horiek jakin behar da puntuan jartzen eta askotan txikiarekin astu egiten gara. Honen inguruko saio bat egin marko dugu, Bai, interesantea iruditzen zait. bai, hausnartu leike honen ingurun. Bai. Bale, bukatzeko nintzen. Bai. Opari bat. Bai. Oparitxo bat. Ez dauka misterio handirik ze... Oingo gainera kaji besto bukarri, odeia directamente plastiko transparente. Ai, eskerrik asko, ze ondo. Zure ronako edateko, ronkolak edateko hortxe. Laster kafetxu bat hartzeko goxitan. Edo, beste zozer. Bai, derriro ere kafera itzliar naiz, bai. Jendeak esaten dit, orain hainbeste argaldu zara orduraldian, umea izan da gero ere utzi horritanik esatu baina, utziko ezin badute zer jan. Ni nahi dut jan, eta edan, eta orduan oso motoriko zait. Eta bizitza bizi, bizitza bizi, punto, ez dela beste... Bai, ze bakarra dago. Joder, ez dakit badakizu spoiler. Claro, bai, bat eta bera harin pasetan da, harin doi momentuz behintzet. Oso harin. Eta konturatzen garenerako agur, así que ez gainera ez dakigu noiz. Ni zuek baino 20 urte zarragoa naiz, baina igual hemen geldituko naiz zuek hileta gero, así que aprobetsatu egun bakoitza. Bai, guizan aprobetseta. A ver, somos las querrías. Las querrías. Bueno, dartu txuga. Bai, oso ondo. Bonitzazu? Oso gustora. Gustora, goza? Bai, ondo, tortilla oso ona egin duzue. Pastak ere oso onak, esango dugu ez ditu dala jan, baina janditut. Janditu. Ba, asma, medikuk ikusten bau, ez daukan. Ez da, medikoa ja, listo, ja laster erdituko nahi zen ez listo, ja. Denak balio. Bueno, eskerrik asko entzuli ere, jarraitzu, iruzkindu, arpidetu, gazteako YouTubeen. Bai, klaro, bai ez, guri ondo tortako arpidetzi gazteako YouTubeen, eta horrengo kapeitu arte. Bai, venga, agur.